eta zinegotziak ez diren batzorkideak. Eta hauen artean, udal hauteskundeetara aurkeztu eta ordezkaritza lortu ez duten alderdi edo elkarte politikoko ordezkari bana, Pasaiako auzotarren elkarteetako ordezkariak, talde ekologista edo ingurumen arloko elkarteetakoak, herriko ikastetxeak, portua agintaritza, izaera orokorreko eta arrantzako sindikatuak, ahalmen urrikoen elkarteak, dendarien elkartetakoak, herri edadeetakoak, Pasaiako emakume elkartetakoak, gazte elkartetakoak, kultur, kirol, gizarte arloetakoak, ondarearen kontserbazioan interesa duen elkartetakoak, hiri mugikortasuna hobetzeko helburu duten elkartetakoak, gaian duten interesagatik edota jakituriagatik aholku batzordean bere ikuspuntua ager dezaten bideak. Horiek izango dira, pixkat, proposatzen ditugunak aholku batzordea osatzeko. Beste alderdi garrantzitsu bat da, aholku batzordeak antola dezakela bere funtzionamendua lantaldeka edo batzordeka. Jorratu behar dituzten gaien arabera, herritarren parte hartzea bultzatzeko eta informazioa eta erabakiak herritarrengana hurbiltzeko.